Bermeoko udalak eta AEK eta Gotxon Garaitaunaindia euskaltegiek urtero elkarlanean antolatzen dituzten guraso eta etorkinei zuzendutako euskara ikastaroetan izena emateko epea zabalik dago. Gainera, 2019-2020 ikasturteko matrikulazio kanpaina ere abian da dagoeneko. Bai ikastaro honek eta bai ekintza guzti honek udal gobernu honetatik eta udal honen helburuekaz bat egiten dabie. Azken baten, gure hizkuntzien sozializazioe, gure hizkuntzien erabilerie gerota handi jaue izateko helburu horretan sartzen dizelakon, eta hildo horretatik erabilerie handitzutie eta ikasketarako aukerak emotie dizelakon hemen gaur aurkeztuten dugu zen ikastaro honek lortuko dauiena. Gurasoei zuzendutako ikastaroaren helburua da familia bidezko transmisioa bermatzea eta euskara ikasteko errestasunak ematea. Eskola honetara normalien etortzen die, 0 mailatik, hasiera mailatik ikasteko interesadakoien gurasuek eta aitzitxamun mape bai eukitzen dugu, azkenien hori da, ezta, transmisioa indartuti eda helburue, eta gure dauena batez be, normalien zemala bantzako eta lo bantzako edo dana dalakuntzako honen agudu. Torduen honena horretan euskeri edau. Teure gure dauena da bai, euskera hori jaso, orain arte ez dabilako neuke aukerarik edo dana dalako gaitxik, eta etorten diez, motivazio berezi horregaz. Eskaerie, azkanigoko urtitatik ona, igez adibidez, izenen zebe bai, eskaerie, eukitzen dugu eskolak goizez da ratzaldez, gure eskaerie zabali dago eguerditzen be bai, goiz eguerdi zein arratzalde izen lehi, izena moteko hori noperari ondo datortzon ordutegi zen, eta gero saiatuko gara eskaeraren araberako talde iketzen. Igez adibidez, hori goizien talde biokin zuzen, da atzaldin beste talde bat. Eta, normalin jenti oso posik ibiltzen da, eta balorazio neiku onak egoten die. Eta, guk egiten duguna da bai guraso taldien, eta, gero iguale azalduko tobeto, bai, ebaluazio jarraituaren bidez, ebaluatzen die ikasliek, batez be hasieran, eta bukaeran, eta gero maila egiaztatuz gero, badaba aukerie maila hori egiaztatzeko aberen maila. Etorkinei zuzendutako ikastaroaren kasuan helburu nagusia da euskara ikasteko aukera ematea integrazio errazago bat izan dezaten. Norentzat da, euskeriegaz inoiz kontakturik ez da hoien antzatokin. Bai, 120 orduko ikastarue da, eta eskola goizez zein arratsaldez izeten diez. Batzuk biharrin eta badauzen, txaldien edo etorri ahal izeteko. Bai, matrikulina be komenta da, 10 euro, matrikulie eta 17,50 euro liburuek. Liburuen artean izeten diez, 2 klasien erabiltzen dugu zenak, eta gero beste 3. liburutzu bet, dana iztegi bet. Eurentzako oso erabilgarriz eta izaten dana. Gero, ikastaronen helburue, geure kulturio itxurek eta ezagutziez aparte, euskeraz bizitzen hastie da. Eskolak oso dinamikuek izaten diez, azken finean, garrantzitsuena dalakon, euskeraz berbaitzi eta eskolan ikasten dugune, praktikan jartxie. Urtean zehar, 3 azterketa itzen duguz, gero eurek, aberen abat maila lortu ahal izeteko eta hurrengo urtien ikasten jarraitzuteko. Azkenin ikasketa prozesu hau orain hasten da, euren bidie dabiltze zeitzen. Ikastaro hauetan izena emateko epea zabalik dago irailaren 30 arte. Matrikula egiteko beharrezkoak direnak eta eskuratu daitezkeen diru laguntzei buruzko informazioa jasoko dute euskaltegietara joaten direnek. Beste alde batetik, 2019-2020 ikasturteko matrikulazio kanpaina ere zabalik dago AEK eta Gotxon Garaitaunaindia euskaltegietan eta hizkuntza eskolan. Eskaintza oso zabala dute 3 zentroek. Izan ere, euskara maila guztiak eskaintzen dituzte eta ordutegiari dagokionez ere aukera zabala dago. Aitatzeko matrikula sasoian gauzela, batean hasi izan, online egiten da, eskolara joan eskero ere laguntzen dugu. Orduan online egiten da, batean hasi izan eta amaitzen da, lan zehazteko, 18an eguerdiko ordu batetan, gauza raro bata. Baina horregatik esaten dugu 17an, 18an esaten badugu.